Bermeoko musika eskolako kankinkabra txistu taldeak eta soka eta flauta taldeek ordu erdiko kontzertuak eskainiko dituzte martxoaren 17 eta 23an urrenez urren. Denbora asko pasada, zuzeneko saioak publikoaren aurrean eskaini gabe, pandemiaren egoerak hobera egin duen honetan, aukera aprobetxatuko dute Santa Eufemia elizan kontzertu seguruak eskaintzeko. Hori bai, bi zuzenekoek indarrean dauden osasun eta segurtasun neurriak beteko dituzte. Egun horietan, hiletarik programatuko balira kontzertuak Santa Maria elizan egingo lirateke. Sarrera doakoa izango da, aforoa bete arte. Lehendabiziko kontzertua martxoaren 17an izango da eta kankinkabra txistu taldeak eskainiko du 7:30. Euskal Herritik at izenburupean taldeak besteak beste, errepertorio hau taula gaineratuko du. Puerto Rico, Piel Canela, Brasil, De Mi Esperanza, Irlanda, Drunken Sailor eta Afrika, Mustafa eta Finlandia, La Yencia. Martxoaren 23an, 7:30 soka eta flauta taldeen txanda izango da, besteak beste, Dark Island, Irlandar doinua, Sostakoviken Praeludium, Parts of Farewell dantzak eta Pulse Hall dantzak eskainiko dituzte, soka taldeak hori, flauta taldeak, Pie Jesu, Faurenena eta Bartoken dantza errumaniarrak. Eta baita Jose Antonio Egiaren errosape biribilketa. Garai zai hauetan, esan du Alasne Zumeta Bermeoko Kultura Zinegotziak, musikak berebiziko garrantzia du, Bermeoko udaletik uste dute oso garrantzitsua dela horrelako kontzertuak antolatzea. Indarrean dauden araudiak zorrotz betez. Espero dute Bermeotarrek kontzertu hauetan parte hartzea eta disfrutatzea.